Joan den urtean Saharan egon nintzen, Saharako lurralde okupatuetan. Aurreko urteko zean, Bergadaetan Bolivian izan nintzen. Bidea moduen Saharako lurralde okupatuetan egon nintzen. Ba, bueno, nik uste dut, ez dakit, ni behintzat badekot nola baiteko gusarinte internazionalista bat, ez? Ba, urte askotan zehar, eraman nahuena munduan leku askotara, ez? Ta zentzu handi batean, baneukan ondino bebai, bari, Arabiar herrialdeetara joateko pues, gogoa, ez? Egia esan askotan jendeak pentsatzen du Sahara hitza entzuterakoan kanpamentuetan, ez? Jendeari etortzen zaion lehenengo gauza eta guztioi etortzen zaiguna da kanpamentuak, Argelian dauden kanpamentuak, baina brigadak ez dira bertan antolatzen. Brigadak antolatzen dira mendebaldeko Sahara, hau da Marrokok okupatuta daukan Saharara. Eta nola baita askapenak ematen dizun aukera da, pues beste Sahara hori, ez, benetako lurralde okupatu horiek ezagutzeko aukera hori, ez. Eta zentu handi batean, pues, Euskal Herriak bizi duen okupazio hori, ba, beste lurralde batean bizitza ere. Eta arean juten zeran arte, ez dakizu oso ondo zera aurkituko duzun. Zu juten zera pues, hegazkinez, gero ikustet ordupi bat egon ginela autobusean, eta azkenean, heldu ginen gure helmugara, zela Elaiun, hiriburua, eta bertara sartzea zen, pues, odisea bat, pasa genitun bost kontrol, polizia eta militarrenak. Claro, brigada batea zoazenen ez dakizu, ez? No, zertara zoazen zehazki, igual bertan ezagutu aurretik. Eta nik aipatu nuke aurretik egiten den formazio lanketa indartsua, ez? Eta esan horri garrantzia handi ematen zaio, eta eman behar zaio neustetan. Eta gero pixka bat hango errealitatea, hango egunerokotasuna zen, bastante egia esan, uste baino askoz jenda gehiagoekin elkartu ginen, askoz erakunde herri mugimendu pila bat daude Bolivian ere bai. Eta izan zen bastante agenda betea eta oso aberasgarria ez. Eta nik uste aberastasun hori ematen dizula, alde batetik pertsonalki eta gero zuk bai, zuk zauden herri mugimendu erakunde ezberdinetan bai, eragin dezakezuna ez. Eta orduan, egin batean, ez da anegotezean hile bete hori ez, bada aurretik formazio saio edo lanketa mintegi, formazio mintegi egotezeana, eta gero Euskal Herrian ja bai, zatozenean indartzezu edo ematen da hile bete. Esanen, dala hile bete askotako prozesu bat, ez dala hile bete bateko kontua akarri, baizik eta hile bete askotako kontua. Bilatzen duguna ez, nola baite brigadan helburu nagusia da bertara joan, eta gero elkartzea Euskal Herrira, bai zure esperientzia eta gero lan politiko bat egitea alde neinean, ez? Esperientzia horrekin, ez? Beti ez da posible izaten, baina bueno, saiatzen gara behintzat lan hori egiten, ez? Eta horretarako ezinbestekoa da, pues, hitzaldiak ematea, irratietan elkarrizketak emotea. Baina, beraientzako gu gera, beraien mezua zabaltzeko bidea, ez? Eta hortan insistitzen dugu, mesedez, kontatu hemen gertatzen ari dena, beharrezkoa zaigu, eta hori bereziki bilerak, ez? Eta gero baita, bos, beste alde batetik gure lan politikoa ere egin genuen, ez? Hemengo egoera, Euskal Herriko egoera bertan azaldu, bueno, edo azaltzen saiatu, ze askotan beraientzat oso zaila da ulertzea, ze ez dute ulertzen adibidez Europan egotea horrela izan zen, ez? Europan egotea baita okupazio bat, ze karo, berai esplikatzerakoan, pues, okupazioa, ez? Gure herritaz hitz egin behar duzu, ez? Euskal Herritaz hitz egin behar duzu, eta orduan Euskal Herria de bai, zer dan, nola dan, eta hori bai azaltzeko, ba, guke bai nola baiteko ba, asunarketa bat lan bat egin behar dugu, ez? Eta gero hangoa ikusita de bai, pixka beste perspektiba batekin ikustezu Euskal Herriko egoera de bai, ez? Orduan, nik azpi marrateko nuke ikaste azola zela eta gehiago eta gehiago ezagutu gero eta konturatzeza gero eta gutxiago dakizula, eta gero de bai, bertako realitatea ezagutzeak, gure realitatean inguruko guk bizi izan ditzakegun kontrasanak eta beste ikuspegi batzuk bai bildu daitezkela, ez? Bueno, aurtengo brigadak ikusita, ba, ja sartu zaiz berriro brigadan juteko gogoa, ez? Eta nik uste eta aurten ere aukera baldin badukat, jungo naizela zalantzarik gabe. Aurten ikusi dut, ba, brigadak ere ekonomikoki ere bastante asekibleagoa direla gazteontzako, eta hain handi batean ikusita 2014an zer datorkion batez ere Kataluniari gainera, ez, eta Euskal Herriari ere zer datorkion gainera,
pues zentzu handi batean herrialde katalanetara bisita daitean ikuste dut oso interesgarria izango dela 2014ko atari honetan, ez? Zalantzan dauen guzti horiei mesedez animatzeko, ez direla da mutuko, baina baita ere argi aukitzeko lan bat egitera doazela doazen tokira eta ez doazela oporretan. Baina benetan hori, gutxienez izen emateko eta Mikelek esan duen formakuntza horietan bertan erabakiko dutela eta gutxienik hori formakuntzetan ere pila bat ikasten dela eta merezi dutela.